Kaixo, saioa. Kaixo. Aizu, zein behar da hemen atelier edo, laboratorio, zer da? Bai, begira, hango dugu plater txuri batzukin margotuko ditugu eta dekoratuko ditugu arrain polit batzuk egiteko. Arrainak marraztu behar ditugu? Bai, pinturarekin marraztuko ditugu eta gero moztuko ditugu. Zuek eskolanako egingo dituzu ez da? Bai. Plastikan eta, oso ondo. Begira, hasiko gara pintzelak hartzen, bakoitzak pintzel bat hartzea. Hartzan nahi garen. Hori da, eta hemen ditugu margo ezberdinak. Erabiliko ditugu akrilikoak eta guatxa erabili daiteke baita ere. WhatsApp hemen bai? WhatsApp, bai, antzerakoa, bai, bueno. Eta arraian marrazkina Ez, lehen da bizti margotuko dugu plater guztia kolore batetako. Muntxo? Ondo. A ber, zebuz. Zer da, berde klase da, turkesa? Ba, berde arraro bat da, bai, polita, ez? Oso politia. Esmeralda bezalakoa. Kolore bateko izan behar du saioa. Bai, hasiko gara kolore batekin. Base moduko bat iteko. Hori da, eta lehortzen denean, gero zinta karrozeroarekin erreserbatuko ditugu zonalde batzuk, gero beste kapa bat emateko. Margotzea eta moztea eta originala irutu zaita dena. Nahi, platerekin gauzak animaliak eta eskolanak aldi alain. Pintura desente hartu, hori da. Oso ondo da neskak, izan hainbeste denboa pasatzez behar dena hori aurrian. Zu bida, beste zoze ere inbiarra da, Bueno, baditugu ja margotuta platerak, ez? Bai. Oso politia Oso ondo baditu dira. Ze politia Eta ze kolore politia gatu dira hemen uretan. Bai. Txin! Hau ezin da ean, Ez. Begira, orain rotulagailu batekin, fin batekin, edo marker horrelako batekin, margotuko ditugu eta markatuko dugu hiruki bat, platerean, bakoitzak bere hirukia egin dezala, eta hau moztuko dugu. Perfecto, eskulanak egiten alituzue. Bai, asko edo gutxi? Bastante. Bai, nabari da, oso ondo. Orain moztuko dugu, a ber... Beti diferente inbiarra. Bat izan da horrebe xamarra. Eskulana pixkat gaizki, ez? Edo zer? Aztuta! Hiruki bat gelditu zaigu, ezta? Bai. Ba, orain bakoitzak aldatu dezala hirukia besteari. A ber, beste kolore bat hartuko dugu. Zintare karrozeroarekin, zati batzuk moztuko ditugu, eta hemen atzean itxatxuko dugu buztana jartzeko. Bale? Oso erraza da, A ber, nola egiten duzuen. Hemen atzian. Hori da, baina beste aldea, alderantziz jarriko dugu. Beizan! Ara, zein den salmonetia? Kontxako marandila eta guzti bai salmonetia. Paneria ziruitzen, rodaballo salvaje. Oso polita galitu dira, Egia polita. Zure bai politia. Egiaz de artista, honetan moztu dugu eta itxatxi ditugu, baiez. Oso Bustan zati politia. batzuk. Profesora hona dakau. Oso politia, Aizu. Gezurra dirudi, Asko disfrututuet, Pozten naiz. Bai. Etorri nahiz unian berriz, Bale, etorriko gara, bai. Politia izan dela neskak. Oso. Politia. Eta erraza, etxean egiteko edonork egin dezake, baiez. Zuek egiten alditu zuen eskola nolako eskola? Bai, eta plastilin asko altaena. Bueno, a ber, oain gure azergak zertan dian begira... Gonbiarra da kau saioa, etorri nahiz Ba, oso ondo. Herriko zaizkigun. Aio, Maja! Aio! Adio, venga, ozen.